Lehenengo gaiko bideotan oinarrituta, luzeraren arabera ordenatzeko material hau asmatu dut. Bideotan aipatzen den barren kopia moduko bat kartulinaz egindakoa. Egiteko, PowerPointeko orri batean, taula bat insertatu dut 5 lerro eta zutabekin. Gero kartulinan inprimatu dut eta plastifikatu ondoren barrak moztu ditut progresioan 1-5. 4 koloretan egin dut, 4 umek jolastu ahal izateko batera. Ekintzak ordenarekin lotuta joango dira. Txikitik handira edo alderantziz, handitik txikira. Materiala aurkezteko esango diet eskailera itxien lagundu behar diogula bere ezagutsuari, bere etxean sartzeko eta etxetik irteteko. Lau koloretan egin dodanez, materiala kolorearen arabera sailkatu aldugu. Urdinak urdinekin, larrosak larrosekin, gorriak eta horiak. Sailkatu aldugu ere luzeraren arabera. Adibidez, hau honekin eta honekin, edo hau honekin eta honekin. Zenbakikuntza ere landuko dugu materialarekin, gelan dauzkagun fitxa txiki hauek aprobetxatuz. Barra txikiari ipiniko diogu bat, hurrengoari 2, hurrengoari 3, hurrengoari 4 eta azkena 5. Eta gero grafiarekin lotuko dugu. 1, 2, 3, 4 eta 5.